Iturrizarretik ur berria. Horrela azaldu daiteke aire egitasmoaren lehen diskoa. Peio Erramuspe musikari lapurtarrak idatzen du aire egitasmoa. Eta Laupa Bortz aire txiki izenpean argitaratu du iraupen luzeko lehen diskoa Uso Pop zigiluaren babesean. Gaur, musika zuzenean telebista saioan, Aira. Peio Erramuspe naiz, Sarataganiz, Hamotzen bizi, eta orain duela 15 bat urte musikaran ari naizela iparraldeko talde batzuekin. Hasi ginen musika elektronikoarekin, Ziburuko kolektibo batekin, eta pila-pilaka berze taldeekin hasi ginen errepikatzen Donibane Ziburuko gaztetxean, eta gero lotu nintzen hemen Basen Nafarroko musikari batzuekin, eta hainbat proiektu ere eraman ditugu Paskalekin eta Ekierekin ere, eta gaur nire bakarkako proiektua aurkezten dut, Aira dena. Aira izena darama Peio Erramuspe musikariaren egitasmo berriak. Bakarka abiatutako proiektua zena talde izaera hartu du. Herri kantutegiko abestiak izan dira abiapuntua. Berez, egitasmo hori muntatu da emeki. Hasieran ez duen bat ere kantatzen, baizik eta jolasten nintzen estudioan sinteekin, improvisaketa moduan, nahiko ambiente modu batean, perkursiorik gabe. Eta lupak eginez eta musika garatuz, baina norabiderik gabe, edo norabide zuzenik gabe. Eta gero COVID garaian hor etxean egon nintzen, luzaz, eta hor hasi nintzen naturalki ezagutzen nintuen kantu batzuk kantatzen. Eta izan ziren erriko errepertorioko kantu zahar edo ez hain bertze zahar. Eta gero hasi nintzen gaztetxe batzuetan jotzen, gero erritmoak gehitu nintuen, bateria, perkusioak, baina erritmo kutsekin. Eta pixkanaka taldea osatu da, diska egin eta seieran kantu batzu behar nintuen, baina ziren bat ere egituratuak eta hala. Laupa Bortz aire tipi izena darama, Aire izenpean argitaratu duen lehen lanak. Xori berriketaria abesti izan zen, sua piztu zuen txinparta. Uste dut, txaurroit baniz, xori berriketaria zela. Entzun nuen bertsio bat Madi horien arteak kantatzen duena Jeremy Garatekin. Eta hasi nintzen, gitarrarekin joz, baina akordioak aldatuz. Eta gero gitarra utzi nuen, kantu hori antzi nuen luper batean eta bizpairu urtez utzi nuen eta egun batez berriz entzun nuen eta saiatu nintzen berriz sinteekin emaiten. Eta uste dut lehen kantua hori zela eta gero egonaldi bat egin ginuen Uso Pop antolaturik Lagun kasuan eta hor ikusten duzun goizan muntatu ginuen taldean eta gero bertze kantuak pixkanaka osatu ziren oita gero. Lanak 5 kantu dituen arren, 30 minutuko iraupena du. Peiok, musika bidai bat bezala definitzen du diskoa. Asko gustatzen zait zinema musika, eta musika bidai bat bezala pentsatzen dut musika ezakit pasai bat
kontemplazio modu batean ere, eta beraz musika zatiak luzeak dira, gauza asko ezberdin gertatzen dira, ez da kopla erripikarik dira, auto bat hartzen duzu bezala, eta pasaia begiratzen duzu, eta norabide bat bada, baina hasieratik bukaerara arte, ez dakizu batzutan zer gertatuko den bidean, eta gara nire musika eraikitzen dut. Herri kantutegiko abesti zarrei jantzi berri bat eman die Peiok. Horrela, bizi berri bat emanez. Kantu horiek nik naturalki kantatzen genituen familian, eta hori ginuen jolas bat bezala. Dezakit, ezen asmorik astapenean behitzea zerbait zaharra edo nik ustez holako horik ez dut sekulan pentsatu. Eta kantu batzuk berdin atxiki ditut, aireak berdin, bertze batzutan aireak aldatu, bertze batzutan moldaketa gibelean behitze egin, eta batzuk musikarik gabe kantatzen dira. Eta orduan hori biziki maitatu izan dut gibeleko ambiente bat sortzea horako erriko kanta baten ingurian. Ahotsa da kantuak gidatzen dituena. Lehen aldia da Peiorentzako, eta emaitza bikaina da. Ahotsen azpian, sinteak, basua, bibolina, bateriak, teklatuak edo gitarrak. Uste dut ez nuela sekulan kantatu horiekin baino lehen. Eta jarroa da, eta beti da nik jo dut taldeetan, basuan, gibelean, eta hor izaitea aintzinean, eta kantatuz, ez duen sekulan pentsatuko egun batez hori eginen nuenik. Eta azkenean, pixka postu bat bezala egin nuen, Bergarako gaztetxearekin egin zidaten kontzertu baten egitea. Eta nik baietz egan, eta aldiz ez nuen deus prestaturik. Eta hori nintzen, saiatuko niz, zergatik ez, eta kontzertu bat, 2, 3, eta azkenean ahotsa landu izan behar dut ere, eta ez da improvisatzen ere kantari bezala bihurtzen egun batetik bestera, beraz pitiaka lantzen da dena bat. Aire egitasmoa formatu ezberdinetan taularatzen da. Peio bakarka taularatu daiteke, edo banda sendo batez agertoki gainean. Bakarrik jotzen dudalarik, sinte hainiz ekartzen ditut, ditut 4 edo 5 sinte, eta improvisaketari leku gehiago uzten dut bakarkakoan ari naizelarik. Taldearekin ezin da hori, kantuak egituratzen ditugu denen artean eta hori respetatu behar da. Eta niretzat hasieran zaila zen eta batzutan haiek zuzentzen naute. Peio, ez dagoela, zure kantua ez dagoela, eta gero taldearekin bada aheman berezi bat eta espaldiko lagunak ditut, eta haiekin nire proiektuaren partekatzea, biziki sentimendu, biziki azkar eta sakon bat da. Haiekin horren
aventura berri horren egitea egikin eta biziki konteniz haien jeraz eta nola pasatzen den gure artean. Diskoaren grabaketa etxean hasi zuen, etxeko ordenagailua lagun. Johannes Buff soinu teknikariaren Showbreaker estudioan borobiltzen da lana. Grabaketa pastu zen 2 denboretan. Lehenik nire etxetik grabatu nintuen sinte guziak, ahotsak ere, baina zirriborro bezala. Alnuela etxetik egin, etxean egiten nuen. Beraz, sinteak, basuak, egiturak eta dena ordenagailuarekin. Hori egin eta bigarren pausua zen Showbreaker estudioan, Tarno zen. Han Johannes Buff eta Pierre Lustono erekin apaindu dugu diska eta ere akustiko guziak han grabatu ditugu. Bateriak, gitarrak, koruak eta nahasketa ere. Beraz, 3 kantu ekoiztu ditugu Johannesekin eta 2 Pierre Lustonorekin. Ikusten duzu goizean argia hasten denean benditxo baten gainean benditxo baten gainean. Bere banda osatzen duten 3 musikariekin egin digu harrera Lartzabaleko pagolategian. Pascal Irigoyen eta Julen eta Aiamde Etxeberria nahiak izan ditugu lagun elkarrizketan. Gaur egin nuen Pascal Irigoyen gitaran eta saxofoian eta Etxeberria nahiak Julen eta Aiamde bateria eta basuan. Pascalek gobintatu zatan ere duela urte batzuk berarekin jotzeko. Hemen justu hasi ginen, ni betidanik baitatu dut berarekin musika jotzea eta doaritzea. Beraz ene buruan argi zen egun batez proiektu bakarkako proiektu bat egiten banu, nahi nuela Pascal ere nire ondoan izaitea. Bide lagun bezala eta musika lagun bezala. Eta Etxeberria nahiak zenta joak eta unak direlako ere eta lagunak ere, sinpleki. Bateria jotzen dut aldean eta lehen demoran betxatu dut diskoko kantuak jo dituztala berdintxu, Felixek jo dituen maneran, hori entxatu nizala eta gero pixkanaka joiten niz kantuak ene ganatzen edo ene erara jotzen, lehenik diskoko maneran jotzen bai. Kantu batzuetan basua erabiltzen dut eta diskan ere hala da basu elektroniko parteak ziren. Eta lehenik hasi nintzen teklatu basu parteak jo nahian egiazko basuan. Baina hartu nintzen bazela hala ere napa hainitz eta pixkat zaila zela soinu hori lortzea basuarekin. Beraz teklatu bat erosi eta hori izan da soinuak entxeatu. Peiorekin egin dugu gehien bat diskaren soinutik albezain bat urbiltzeko zuzenean. Eman ginen lehen kontzertua maiatzean, bandarekin. Eta ni nintzen gitarra eta saxofoian aritzerat. Gure banda hori alere aski freskoa da ezagutzen gira denak, anitzetan ibilia gira bata bestekin musika, baina bostak edo 6ak edo 4ak, depende ze formatutan ari giren, baina lehen aldea da formatu horretan ari girela eta egeran hori gauzak aldatzen ditugu. Eta gehiago gauzak kentzen ari gira, hastapean gauza anitzekin hasi gira eta gehiago horrein gauzak kentzen. Diskoa da, eta zuzenekoak zuzeneko. Grabaketaren espiritua mantentzen bada ere, talde formatuan bestelako irakurketa bat egiten dute. Kantuak kasik berdinak dira. Disko entzuten baduzu kantuak berdin dira, justu goizeko intza luzatu dugu.
egitura ezberdin bat egin dugu. Ere kantu hori bakarrik sinteak badira eta hor taldean, saiatzen gira taldean jozea ere dena eskuz sekantziarik gabe. Eta bertze kantuak, bai, ahun berdin dira, batzutan musika tresna bat balin bada, diskoan eta zuzenean ez balin bada, bertze norbaitek egiten du faltatzen dena, bere tresnarekin. Beraz, diska egokitzeko, lehenik sintetizatzaile hainitz direnez diskan ikusi dugu zer peiok egiten altzuen berak bakarrik, gero entxatu gira ere albezain bat peio harintzen hautsa konzentratzeko edo bera ere erosoago izaiteko. Batzuk parte hartu zuten diskan, Paskalek adibidez berak sartu zituen deia bere saxo parteak eta beraz agian horientzat egisago izan da. Gero enetzat adibidez izan da erronka handiena teklatuan hastea, ez bain nintzen sekulan ari lehenago. Eta basuan harin izanez, ziren parte anitz basu zinte batzuekin eta beraz hori izan da pixkat soinuak berriz sortzea sintetizagailu horrekin eta nola ez trebatzea teklatuan. Diskoan egia da sinteek leku gehiago hartzen dutela eta instrumentu organikoak edo pixkat gibelago direla nahasketan bederen. Zuzenean bai gitarrak, bai basoak eta bateriak badute indar gehiagoen ustez. Entzatzen gira nahasten. Peiok instrumentu guztiak jotzen ditu untsa, beraz badaki ere nola nahi duen eman zuzenean eta untsa atseman ginen. Hor, baitugu kontzertu batzu eskuin esker, eta ez dakit gogo dugu leku guzietan edo alden lekuetan ibiltzea. Egia peio ibiltzen dela bakarka leku batzuetan, eta guk gogoa dugu, ez dakit, eta hitzen gituzten lekuetan aritzea senpleki. Diseinu ederrean jantzita dator, Uso Pop elkartaren zigilupean argitaratu den diskoa. Beraz, diseinu horrek marraztu du Dom Kampistronek. Dom aldudarra da, eta berari pentsatu nuen hasieratik, ez nuen berzen horbaiti pentsatu, zenta Dom eta bere familia da gure auzoak dira, aldudeko auzoak, gure iraitaren sortegia. Eta dugu gure etxea, Espondainia, eta Kampistron familia bizi da justu ondoan. Eta kantu horiek nik ikasi nintuen Espondainian, familiaekin kantatuz. Beraz, nolaz Domek nahitatxe ezagutzen zuen, beraz nire buruan zen argi zen, nahi nuela berari gadegin, poro biltasun baten ukaiteko, musikatik azala arte. Badira jenten duzun bezala, zati batzuk askilunak eta bertzak biziki popero, biziki alaiak eta hori ere diseinuan hori kontraste hori agertzen da iluntasun eta kolore bizien arteko harremana edo
Egun sorkuntza lanean diardut Peio Erramuspe, kantu zirriborro berriak lantzen. Bitartean, diskoa plataforma digitalentan entzun daiteke, bai eta CD formatuan eskuratu ere. Bode, ja, hasi gira pentsatzen bertze kantu batzuek. Badugu bat jotzen duguna zuzenean, ez duguna ino grabatu. Beraz, bat gehiago egin bain badugu, ustez bertze batzuk izango dira bai. Momentuz konzentratzen gira zuzenezkoari eta gero ez dut soberak arjolatuko geroari. Baina idei batuk aren dudarik bai aterako dut, baina ez dut sobera bilatzen zer eginen dudan edo zer eginen dugun, ustez aterako da zerbait, baina oraindik ez dakit bat ere, zer izango den. Digitalki atsematen duzue YouTubeen, Bandcamp, Spotify eta abar. Eta fisikoki Baionako elkar dendan. Edo bertzera nire kamioian baitut, beraz mezu bat bidali eta nik ere bidaltzen aldautzuetan.